Ondarreterri eskolan oso gustura. Ongi kantatu dut? Bai. Oso. Hemen txenago ba, andoainen nire ikasle berriekin azterketa tita batean hasiko da. Nire eskuinaldean, eta nire eskerraldean, Abimael. oso. Fernanda, zuretzako lehenengo galdera. Zer vitamina dute laranjek? A. Vitamina C, B. Vitamina K2, eta C. Vitamina AP15. A, vitamina C. Gure Fernandak bere dudak izan ditu, eta azkeneko momentun esan du A. Vitamina C. Bai, oso ongi, alaxe da. Zuretzako galdera Abimael. Nola sortzen da mukia? 3 aukera, bale? Entzun. Sudurreko muki guruinek sortzen dute gorputza babesteko. B. Sudurrean sartzen den haize hotza izoztuta sortzen da. Eta C. Ura edaterakoan, Abimael, edalontzia altxa eta sudurraren eta uraren kontaktuarekin mukia sortzen da. A. Abimaelek esan du A. Gauza bat esango izut Abimael. Zuzara oso azkarra. Bai, oso ongi, alaxe da, oso ongi. Fernanda, zuretzako galdera. Esaeran arabera, Fernanda, txapela buruan eta A. Aterkia eskuan, B. Ibili munduan, eta C. Txubaskeroa gerria. B. Ba, begira. Bai, oso ongi, Fernanda! Txapela buruan eta ibili munduan, jepa! Zein da zazpi ipotxekin bizi den neska? 3 aukera. A. Edurne zuri, B. Txano gorritxo, C. Dora la exploradora. Zein da? B. B. Txano gorritxo da zazpi ipotxekin egoten dena. Fernanda alde batera begira, bestera begira, alda Fernanda. Ez. Zein da ba, Fernanda? Edurne zuri. Alaxe da Edurne zuri da, oso ongi Fernanda, oso ongi, nola dakin Fernanda, neketia. Non bizi da lehendakaria? A. Ajuria Enea Jauregian, B. Bilbon txaleta handi batean piztinakin, eta C. Etxe zurian pulserita batekin de todo incluido. A. A. Ajuria Enea Jauregian. Gure Fernandak 3tik 3 asmatu ditu, bai! Ajuria Enea Jauregian, Fernanda! Oso ongi, oso ongi. Kanta da aldapan gora. Untzaren kanta da, oso kanta gora. Eta kantak esaten du. Aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera. Nola jarraitzen du kantak? A. Aldapan bera kriston kolpea. B. Aldapan bera auzorik auzo. Eta C. Aldapan bera kontuz kotxea. Kontuz kotxea. Gure Abimaelek esaten du, kanta dela aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera, kontuz kotxea, ez, da auzorik auzo. Oso egin duzu, eta begira zer duan hemen. Jakintasunaren dominio. Zenbat txalo merezi dituzue? 0tik 10 zenbat txalo? 5.